egin barra. Aziranean sartu. Eguzkitan epini. Era urastu. Ez da orain pazientzia pentsatu. Hau gure lorategia da. Landareak. Ondo zaindu behar. Apurtuko maitasunez hitz egingo dugu. Amatzakapekaz nola da? Cinco landareak ditu. Bita, margarita, zuria eta polita. Hasiak azken botatzen. Nora botako dituzu hasiak, nahi? Oso ondo bota hartzetara hasiak. Oso ondo. Oso ondo hasiak botako ditugu, ia, non daudezu hasiak? Oso ondo, beneko, zer botako duzu? Eta nahia, zuzo zaude botatzen? Nahia, zuzo botatzen? Hasiak esan. Bota urarea, ez nagoetzen duzu garaia. Orain itxaron da. Bita. Gure lorategia da. Zer gustatzen zaizkizu kalak? Non jarriko ditugu kalak? Lurrean, esan, non jarriko ditugu, ere? Ala, gelara eramango ditugu. Bakotzak berea, bere lekuan, ere? Venga, llegatzen zaretela, venga, animo, gora, lagundu. Venga, urrengo bat, ipini bere lekuan. Eta urrengoa bebai. Jarriko ditugu bere lekuan? Oso ondo, horrela, lagundu. Ipiniko ditugu lorak bere lekuan, bai mesedez? Lorategian ikusi. Lorategian gaude ipintzen eta jartzen loreak. Bere lekuan.